itxogu ja lehenengo entxegu. Dugu, birritan. Penka bengu da, gero errepikapena dugu. Zera bizerko lan, edertu, baina nino, falta jaku, elektrizitatea lehenengo aldiz bizer probatile. 38 neska abestutun dugulako. Horren, karo, bizer egongo garatanak. Bi egun izango bazian. Liada. Osea, bueno, etxera, bizer arte! Bueno, pues eskerrik asko. Egunon, barikue da, urriak 24, goizeko 11. Torre gara, urtarrilaren batean, Edimburgora joango garelako Fersteroi Fundazioarekin batera, bertara abestuten, Olain Txiarte, Irurdan garin. Eta neu, prentza aurreko egin dugu hemen, da beste talde baten soinu froga ikusiko dugu, bertako, eskuzeko talde baten soinu froga ikusiko dugu. Justo ura bere beren eurretik, ingo da belako eurek haien kontzertue. Eta hori, hemen goiza pasaten, osondo. Gero beste froga bat ingo guazkenien, etorriko gara gero. Okay, thank you. Bagoaz. Aso así, Bagoaz. Osondo. Bai, hola. Pasaban urtien modu. Claro, es que gero oroitzapena ikusten dugu dago. Bai, ni gaina nahi superzalea, como ikustera blogak eta nola, osea que... Vale, da Bai, verdad. oso ondo, bagoaz, bueno. irregar pintxo. Lehenengo gaua, Horino, bostak dira, atxaldeko bostak. Baina lehenengo aldiz ingote izarren notxean froga. Hemen nire soinekoa, berez, pinta ez da, Kenzokoa da, Barcelonako dena baten prosineban. Eta gero, nire mumagaz konpondu emugu lan imperdible batxukaz horrelako forma aukiteko. Eta hori, yeah! Aixo! Bai, Manca algo reparada. Kontxarte, emon gitarria joango nazela ja, zuzenien ez este. Eramaten dute kandelera? Bai, mese. Guazen. Txaki ezertu dut barru ez. Eixo, nire gitarrak zarata egiten man, azkenien emarren gitarria hartu dut. Hemen eskatutxate ez pentsa. Da, utzi uste, eskerrik asko alagoa zen soinu zogaitera. Arratzaldeko zeirak dira uste dut justu. Soinu frago kindu gule zuntzia hemen bostetan, bai, aprotxa urret eta makieten joango naz. Asko tardet nodolako eta gero agau jaungo naz, orduan nahi hauia. Makila hau, preste egon eta hori apurke, gero erakutsiko txutia. Zelan gaditxuten gana. Urtien behin bakarrik dut makillaje hau eta betito dut berdine. Paspadan, gero, txartu gertatzen da. No sé dónde estáis. Pasaran urtien modun, palomitak, muestan argazki baten bat hartako. Itxarte baino esken die, baina dut esbiditxoak, argazkizek... Bitxo, ane, musua gurtu. Hau zen direkitzen. Osea, ane guztita, Guai. Gizonak badu ingurulatz bat benperatzeko premia burruka horretan bizi da eta hori du bere egia.
bet biziko gu, 38 neska, alda batera, dara batera. Kantetan, ez dut oso unkigarri dela, zehatxo, entxego orokorrian ja, jendie, ukitute zegoen, gaur 11.000 pertsona gaz publikoan, hori nio dago. Prez, guezen. Gaur bilarreko eta palmitak, noski. Zara guartuten, etorri ginela eta grada baten geundela jesarritzen da ebako eskola txikize ginenean. Baita, abi kamiseta gazteko goleran argazki bet eta aldatuzkoen grada zuzuen. Se están cayendo los tornillos de la grada, vamos a evacuarles. ¿Qué? Vale. Zara gogatute? Mítico. Hasierako kontzertu ikusi duguz, baina hotz naz, izan. Orduan banoa barrure, beratuten, eta gitarra eskatuko zatea bai marreri eta buelta batzen motzate. Abestizeri. Orduan hau, Hametik gitxiren nire bi etorriko die. Hemen egonaz repaso eiten, lasaiateko eta gehien bat bai hotza berotzeko. Eta hori, urduri, ja azkenengoa dalako, igual latxo, nengo egin urduri pentsaten edalako, bizer beste bat dau, baina, azkena da. Hori, gogoek, ja, gogotxuk. Aixo, ja bila, bale? Oso. Begiratzen
goizeko ordu biak diez, amaitzen daia ura bere bidean 2025, betiko lez oso ondo paseo dugu, eskerrik asko lantalde guztiari da, neu anonina pentsatuti harren, eta beste artista guztiari, plazerra da gure kasa, honek egun danak, partekatutie. Urrek urte arte, ia, espero!